Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du.
pilota pasan iki. Awe pilota kecil, vale, cuenta todo por aquí. Vuelta. Vuelta.
estar y ahorita estaba.
paleta.
A ber, egunon. Oain banateko sariak pilotan parte hartu dutenari eta oain Urbildo lehenbiziko Urra Tondo, Daniel Pérez, Maie Martínez eta Ander Larburu. Txapeldunak Urra Tondo eta Daniel Pérez. Orain urrengoak Markel Irazoki, Iker Otxoteko, Aitor Azkarraga eta Arri Atondo. Txapeldun ordeak, Aitor Azkarraga eta Arri Atondo. Txapeldun ordeak. Azpi txapelduna, bai. Eta txapeldunak Markel Irazoki eta Iker Otxoteko. Bueno, orain Urbildo, Lander Lasaga, Unas Etxarte, Xuan Gaztearena eta Mikel Iturria. Txapeldunak Xuan Gaztearena eta Mikel Iturria. Txapelduna Xuan Gaztearena eta Mikel Iturria. Txapelduna Lander Lasaga eta Unas Etxarte. Eta ja hundiak, Unai Arburua, Asier Martín, Koldo Vicente eta Andonio Txoteko. Bueno, azpi txapeldunak, Unai Arburua eta Asier Martín. Eta txapeldunak, Koldo Vicente eta Andonio Txoteko. Eta orain, igo denak parte hartu duzuen goziak, parte hartu duzuen goziak oroigarri bana batzeko. Eta gero ja.
Orain ja hurbiltzen zaten Beñat, Aitor eta Olivier. Bueno, aurtengo gaztean txapelketena finalistak hemen dutzue laurek eta azpi txapeldun ordeak Beñat eta Aitor. Eta txapeldunak Oliver eta Oian. Hala, txalo handi bat hemen dako eta urtengo ekitaldia honekin akautzen da pilotekoa.